Sozialisteko lehen dakari gaia, egunon? Egunon. Ikuntzun duzu, um, Kolombiara begira gaudela, Kolombia eta Euskal Herria parekatzen duen bat baino gehiago dago. Ez dakit, naizetan naiz eta nazioarteko izan da, pentsatzen dezuk ere jarraituko zenuela, ez da? Parkeak eta gobernuak lortu duten akordi hori. Bai, noski, bai, etze. Kolombia bezalako gatazka krudel baten amaiera posgarria da beti, edo zein kasutan, ez? Baina entzun dudana, haren araberari buruz, ba, Euskadi paralelismoak egitea Euskadirekin, bizi izan dugunarekin, ba nik uste dut guztiz desegokia dela, ez? Eta egin ezagun Euskal Herriko egoerari buruz, azkeneko albistea eta hautezkunde prozesuari lotutakoa da, Arnaldo Tegiren hautagaitza momentuz inhabilitazio eh, inabilitazio bidean dagoela esan dezakegula, kipuzkako hautezkunde batzordeak erabake hori hartu du, elegitea aurkeztuko du, alderdiak Euskal Herria bilduk, zuei entzun dizugu esaten, errespetatu egiten duzuela erabakia, baina hortik aurrera ez errez galdera dan hori egiten dio mesede inabilitazio horrek ezaldu hauteskunde batzordea, hauteskunde batzorderen erabakiak egoera nahasten. Ba begira, bakarrik alderdi politikoei eh, eh, batezbe Euskal Herria bilduri, bai, hau bere estrategiaren parte bat garrantzitsua delako, estrategia elektorala eta Eta konfrontazioan ondo mugitzen diren alderdiei, ez? Baina nik uste dute txarrenan kasu honen aurrean da ez dugu laitze egiten hiritarren problemei buruz, adibidez, eta proposamenei buruz, dabiltzagu pillo egun, pillo aste, otegi gora, otegi bera, inhabilitazioa gora eta inhabilitazioa bera. Begira, hautagai guztiak bete behar ditugu lege elektorala. Denok gaude maila berberean eta baldintza berberekin, eske uste dot eta beti esaten dut eta esan dut, eh, ausitegiak dira eskerrak eh, demokrazia batean gaudelako, esan behar direna dutenak nor da eh, egokia eta ez egokia. Ez bakarrik hausitegiak, baizik eta legea. Eman gure artean, eman dugun gaitun de, legea, ez? Et, guk daukagu gure hautezkunde propio legea, legebiltzarrerako, legebiltza, eusko legebiltzarrean aprobatuta, eta horri Hor daude baldintzak eta berdinak dira hautagai guztientzat eta bete behar ditugu eta nork interpretatzen ditu hoe hori ba auzitegiak noski ez alderdiak orduan ikuste dut lasaitasun eskatu behar dugula alde guztietan alderdi guztiei eta bueno utzi lan egiten auzitegietara auzitegiak eta junta elektorala Gipuzkoako junta elektorala hitz egin du eta esan du ez dela egokia hautagai izateko EH bilduko arduradunak eta representante legalak eh, errekurrituko dute. Bueno, ba, ikusiko dugu. Hau da, eh, prozedura errespetatu behar da eta nik beti esaten dut. Berdina, nik konfiantza osoa daukat gure hausitegietan eta gure epaietan epaitegien erabaki alde batera utzita eta hortan sartu gabe zure iritziz egora lasaituko luke normaltasun irudia mango um, litzake Arnaldotegik azkenean aurkezteko e, aukera izango balu Niri normaltasun sintoma oberena da legeak betetzea Daukagun lege dauzkagun legeak hau da salbuespenak egitea Ezin izango litzateke eredu ona izan, suposatzen dut, behintzat niretzat. Eta hori da normaltasuna, nik uste dute Euskadin Normaltasun osoz bizitzen ari garela, ez daukagu indarkeriarik e, nik esango nuke hautezkunde hauetan e, egongo garela egoera lasai batean eta nik nahi dudana eta eskatzen dudana eta behintzat nik saiatu egingo naiz behin eta berriz proposamen politiko buruz hitsegitera e, hau da hiritarrek nahi behar dute jakin, zein da gure eskaintza, alderdi bakoitzen eskaintza, autagai, lendakarigai bakoitzen eskaintza, gure herriaren tzat, ze gauzka, gauza asko ditugu jokoan, eta problema larriak ditugu herri honetan, ez? Langabezia, desberdintasuna, emakumeen desberdintasuna bere iziki, hau da, bueno, oiet egin beharko dugu, eta ez, gauza bat, ez, ez dagoela gure esku, E, alderdiak ezin dugu hortan eser egin eta be, berriro esanten dut eskerrak demokrazia batean gaudelako Atzo orkestu zenuten zuen e, leloa, juntos batera izango da alderdi sozialistak e, irailaren hogeita bosteko hautezkundetarako aukeratu duen. Leloa ze neurri, neurriak aipatu ditugulako, eta herritarren e, benetako kezkei buruz egin duzulako, ze neurri atera nahiko luke datorre legialdian alderdi sozialistak? Ba, neurri garrantzitsuena da jarraitzea e, finkatu genuen bidean e, orain dela sortzi urte, ez? 2000 eta bederatzean hartu genuen beste bide bat herri honetan, amaitu genuen arreziekin, amaitu genuen bloke, politikako blokeekin, eta hasi ginen politika egiten benetako problemetan zentratutak, ez? Eta gero pasatu ginen oposiziora eta hildo berberetik jarraitu genuen lan egiten, esku akordioak egiten beti pentsatzen hiritarren problemetan eta nola konpontzen nola konpontzen e, konpontzen e, problema hoiek, ez eta batzutan alderdi jeltzialarekin sinatu egin dugu akordio oso garrantzitsuak eta beste batzuetan beste alderdiekin, ez, pentsatzen ari naiz adibidez etxe bizitzako eskubidea lortzeko Euskadin edo frakinen aurka egiteko lege bat, ez? Hau da, hori da, izan, beti izan da hori gure lelo nagusia eta jarraitu behar duet. Eta nik uste dute behar duena gure gizartea urrengo lege aldian, da, bueno, lasaitasunez jarraitzea politika egiten eta politikak zentratuta jarraitzea benetako problemetan, eta ez da lasaiak egiteko legebiltzarrean, ez? Eta ez betiko dinamika zirkularrean sartzea eta konfrontazioan edo independentziako e, eh, debate esteriletan sartzea berriro, ez? noria identitario hoietan, ez? Nik uste dut hori ez, ez dagola, ez, ez dakarrala ezer honik eh, gure herriaren zat. Nik uste dut, interes orokorrak denok partekatzen ditugula. Hau da, abertzalea bazara, ala ez bazara abertzalea, daukazu egunero erronka berberak, ez? Lana mantentzea, edo lana aurkitzea, zerbitzu publikoak ona izatea, bueno, hoiek izango dira gure proposamenak eta gure gure leloak e, eh, kanpainan. Baina orain arte entzundakoaren arabera esango zenuke datorren legealdia subiranotasuna erabakitzeko eskubidearen inguruko eztabaida mamituko den legealdia izan litekeela eta ze jarrera hartuko du Alderri Sozialistak era horretako proposamenik iristen da Eusko Legebiltzarrera. Bueno, guk eh, proposamen saka bat natzaile aurrean beti aurka egongo gara, ez? Nik uste dut Konsulta bat egiten bada e, eh, Euskal Herrian, eh, independentzia bai ala ez, Hori ez duela konpontzen bakoitzak daukagun identi sentimendu identitarioak, ez. Urrengo egunean zer egiteko bal, e, problema berberak egongo lirateke, ez. Nikuste dute alderdi politikoak eta arduradun politikoak egin behar duguna da akordioak landu eta eta egin, ez? Akordioak landu eta egin eta akordio horiek referendora eh hiritarren referendora aurkestea, ez? Eta hiritarren hitza azken itza izatea. Hori da egin behar duguna. Eta ez e, kontsulta binarioak e, bai ala ez, independentzia bai ala ez. Nik uste dut hori e, ez dakarrala e, ezerronik e, daukagu hor eredua Katalunian eta nik beti eta nire alderdi, alderdi sozialista beti egongo da horren aurka. Guk nahi duguna da denok batera lan egitea etorkizuna, etorkizunari begiratuta zeintzuk adostea, zeintzuk dira gure erronkak, zeintzuk izan behar dira gure irten bideak, ba, bueno, aukera izateko, jende guztia lan abilatzeko, bizitza duin bat izateko, soldata duinekin, hoiek izan behar dira, gure lanak eta gure beharrak urrengo legealdian. Akordioak aipatu dituzu, alderri sozialista da Euskalderri jeltzalearen bazkide sozio naturala? Ez, Guk, gure baskidea beti izan da euskal gizartea eta hori izan da gure gure helburua, ez, euskal gizartea laguntzea eta lan egitea eurentzat. Guk argi daukagu e, tresna erabilgarri bat izan behar dugulako eta jarraitu behar dugula izaten hiritarren eskuetan. Eta nik uste dut alderdi sozialista alderdi fundamentala da euskal politika gintzen. Eta horrengo legeldean oso e, indartzuak agertu behar garela e, ba, bueno, euskal politika e, finkatzeko eta jarraitzeko lan egiten jarraitu dugun moduan, ez, azkenengo legealditan. Eta guk dakigu, ba, bueno, egia dela, hogeta bostearen ondoren, akordioak beharko direla, ez, e, erri honetan, inork ez du euki inoiz e, gehiengo absolutorik bakarrik e, gobernatzeko, horrez egaitik akordioak beharrezkoak izango dira. Eta gure baldintza akordio batean egoteko argi dago. Ez jasotzeko hemen Euskadin, Katalunian jaso dena. Gu gara, anistasunaren plural, pluralidadearen, hemen Euskadi oso plurala gara, hori da gure aberastasuna, behintzat horrela ulertzen dugu sozialistok gure gizartea, ez pluraltasuna, da gure aberastasuna eta hori mantendu egin behar da eta guk gara horren berme bakarra izan garelako et iraganean eta izan behar garelako jarraitu behar garelako izaten etorkizunean hori izan da, izango da gure baldintza eta gure jarrera hogeta bostearen ostean. Horrek praktikan alde batera dutziko lituzke erabakitzeko eskubidearen alde dauden alderdiak eta iruk behintzat aipatu dute horren alde daudela Euskal Herria Jeltzalea berak, Euskal Herria Bilduk eta Podemos. Ez que urrengo aldean planteatzen bada horrelako ekimena dela garrantzitsuena lehen momentutik ipini behar dena e, mai gainean eta hori da landu behar dena eta e, bueno, guk ez gara, ez gara egon akordiorik. Guk bizi, izan genuena herri honetan ibarretze lendakariarekin ezin dugu berriro bizi herri honetan. Behar duguna da, ba, bueno, pluraltasunetik, politika egitea, denok errespetatzea eta denotan pentsatzea. Hau da, e, nik e, politikak pentsatzen dutan dudanean, ditunean, ditudanean e, iritarrentzat eta euskal gizarteentzat nik pentsatzen dut guztionentzat. Hau da, enplegua sortzeko ekimenak e, diseinatzen dugunean sozialistok ez gara, ez dugu pentsatzen politika enplegua eh, enplegua bakarrik bi, eh, aurkitzeko sozialistok, ez ez sozialistok abertzaleok eta eta jende guztia, hau da. Hori da eh, egin behar dena herri honetan, eske erronka oso garrantzitsuak ditugu. Ez dugu denbora asko e, eh, baina bai galdetu nahi dizu dela Madrego negoziaketen inguruan, EPE agortzen ari zaio Mario Anorar eta oraingoz ez du zuen sozialisten aldaketa jarrera aldaketarik eh, eh, lortu. Ez ez izango da beti Mario Anorar bai, kasuan. Eske guk oso argi izan esan, esan genuen e, esan, esan genuen Mariano Rajoyren aurka boskatuko borka, genuela, ez? Bai Mariano Rajoy, bai Alderdi Popularreko gobernu bati eta da sakoneko arrazoiengatik, ez da ez, ez bat ez ez es, ez es, esateagatik, es? Ezin dugu, ezin gara abstenitu Rajoiren aurrean eta Euskaditik ikusita eta nik e, Euskadi Euskal sozialisten idazkari nagusi bezala eta esan behar dut e, Mariano Rajoi eta Alderdi Popularra oso kaltegarria izan dela Euskal Herriarentzat. Hau da, e, ba, bueno, eskumenak zanpatu egin ditu ez du errespetatu hainbat eta hainbat eskubide hemen e, Euskadin dauzkagunak, eta, bueno, pentsionistei buruz hitz egiten badugu, ba begira nola dauden gure pentsioak, ez? edo kopago farmazeutikoari buruz hitz egiten badugu, edo hezkuntza legea, legeari buruz hitz egiten badugu, hainbat eta hainbat gauza e, daude oso kaltegarriak eta guk sozialistok arrazoi sakonen gatik ezin dugu abstenitu, ezin gara abstenitu. Euskadiko hauteskundeak Gat... pasata, erez. Ez, ez, esaten dudan modua, e, hau da, arrazoiak sakonekoak dira. Ez da e, gauza e, alderdiko interesen gatik, ez da iritarren interesen gatik. Eta gure konpromisoa da, gure botanteekin, eta guri boskatu zigutenak abenduan eta ekainean poskatu ziguten konpromisu bategatik eta zen arrajoi ateratzea gobernutik eta beste politika motak egiteko ez. Horrezagaitik Pedro Sánchez koherentea e, ari da izaten eta gure posizio politikoa izango da ez ez. Baina bueno, ez dago problemarik, hau da, arrajoi, e, lortu izan zuen gehiengo behar, behar zuen gehiengoa at, aurrera ateratzeko kongreso eta senaduko mailak adibidez, ez? Hor alderdi abertzaleko botoak lortu zuten. Baina Euskal Herri esan du ez ez, ez dela boto emango ez orain ez ez, zergatik gatik ez, ez behar bera jaitz. Bueno, nik esaten dudana da Rajoi egin behar duela lana. erregeak eh, enkargatu dio Rajoiri gobernua babesteko gehiengoa lortzea bueno, hortan daude, Ciudadanosekin hitz egiten, koaliz, e, Kanariaseko alderdiarekin eta beste alderdiekin, bueno, lan egin dezala, ez? Eta nik uste dut da, Rajoiren eta alderdi popularraren momentua, alderdi sozialistaren momentua ez da, guk gure posizio politikoa ez dugu aldatuko, nik ez dut ikusten gaur e, arrazoi berririk posizio politikoa hori aldatzeko, eta guk koherentea eta leialak izaten ari gara komite federalean eh, akordatu genuenarekin, ez? Eta hortan or gaude eh, guztiok, sozialista Az guztiok. Azken galdera bat eta azkar azkar zuk nahiko zenuke personalki doia mendiak nahiko luke E Pedro Sánchezek urratsa eman eta presidenterako bere buru aurkeztea investidura saiak porrote egiten bali madu Mariano Rajoyren kasuan. Bueno, ikusiko dugu, ez? Eh? Oraindik ez du egin porrote Mariano Rajoy, Guazen, pausus, pauso pauso <laughs> egun bakoitza badauka bere lana eta nikuz dut intze, oraindik geratzen direla egunak, eh, ba bueno, Alderdi Popularra lan egiteko eta akordioak bilatzeko. Idoia hemendia, PSE Euskadiko ezkerrako lehendakarigaia eskarrik asko. Zuei agur, eskerrik asko. 9 eta